Jaun Andreok, egunon guztioi, denik eta behin eskarrik asko bozera amade zaretenei zuen itzegatik, baina nire hitzak donostiar guzti guztiei duzatu nahiko konizkieke. Euren konfidantzak egin nau alkate beste da urtez. Nire kompromisoa donostiarrak dira, eta zinez saiatuko naiz lan gogorreginaz konfidantza hori donostiarrei itzultzen. Garrantzitsuak diren urteak dauzkagu gure aurrean. Errunka haundiz beteak. Bizitzeko, elkar bizitzeko, lan egiteko eta gozatzeko Europako iririk onena izatea helburu. Afrontamos como ciudad importantes retos. En un mundo que cambia y que vive en una permanente situación de incertidumbre, debemos ser capaces de hacer entre todos y todas una donostia cada vez mejor. Ese es mi compromiso y estoy seguro que el de todos y todas los que estamos aquí. Demografiaren gainbera, ezberdintasunak, areagotzen dituen testu ingurua, klima aldaketa, populismoen zabalkuntza, ez dira gutxi gain ditu beharko ditugun oztopoak. Eraiki nahi degun etorkizuneko donostia horren bidean. Baina gure hiriak baditu oinarri sendoak horiei guztiei aurre egiteko pertsonak donostiarrak dira erdigunean egon behar direnak donostia bizitza proiektu bat eraikitzeko gaitasuna eskaintzen duen iria izatea lortu behar dugu guztion artean gaur hasten den legealdi hau irriaren eraldaketaren legealdia izango da la legislatura ke arranca hoy será la legislatura de la transformación de nuestra ciudad la finalización de las obras del topo de la estación del tren de alta velocidad supondrán un gran salto en nuestra movilidad y también una profunda transformación urbana el diseño de los cuarteles de doyoda será también otro importante paso hacia la donostia del futuro eche visita arena y Sanangodal berri berrnen beste ronca a unien tacobat ure gaste que uren donostian e guiñaldi San de Miramongo parke teknologikoaren handitzeak edo eskusaitzeta jarduer ezbetetzeak aukera berriak eskainiko dizkie urrengo bedaunaldiei. Donostia iria ez ezik komunitatea da. Donostia errekosatzen degun komunitatea. Donostia es sobre todo comunidad. Una comunidad en la que convivimos desde el respeto mutuo. Una comunidad en la que unos cuidamos de los otros. Y nuestro papel como ayuntamiento ha de ser el de tejer esa comunidad, no dividirla. Todos y todas somos importantes para construir la donostia del futuro. Hay tantas donostias como donostiarras. Y es mi voluntad y empeño ser alcalde de todos y de todas. Trabajar siempre en interés de la ciudad, escuchando, explicando, proponiendo y acordando. Eta hori, udaletxea osatzen dugun talde guztiei ere, luzatu nahi diet. Guztion dana dedako beharrezkoa. Inork ez daukagu egia osoa. Eta guztion ikuspegiak dira garrantzitsuak. Nere naia eta asmoa izango da, adik eta adostasunik handienak eta zabadenak lortzea. Iriaren ona hona dedako. Eta gainera, ez da ez da uste deguna baino gehiago adostu izan degudako baita iraganean ere. Eta horren adibide izan da, adibidez, doio dako kuarte den inguruan eukidegun hau bat asuna. Para mi, ser alcalde significa, en primer lugar, una gran responsabilidad. Responsabilidad Ia zu bez komo donostiarra, motivo de orgullo. Ardura izateaz gain, Donostiar gisa ohorea da neretzat, nere iriko alkate izatea. Eta horregaitik gaurkoan nere azkenitzak Donostiar izatearen arrotasuna irakatsi zidan pertsonari eskein nahi dizkiot. Ama gaur etzaude hemen, baina badakit, nerekin sauzkada da. Eskerrik asko.